tempoetan, une batetik bestera arituko direnak, bigarren kaletik Izuntza, hirugarren kaletik Lutzana, laugarren kaletik Arkote eta bosgarren kaletik Deusto. Urtengo beia infantil mailako ontziek, lehenengo txandan, hortze Izuntza lehenengo bigarren kaletik, Lutzana hirugarren kaletik, Arkote laugarren kaletik eta bosgarren kaletik Deusto. Bermeo, por favor. Bermeo, mesedez, kendu indigo horretatik. 20 segundo ya. Baliozko aurreraz. Estropa da. Bermeo infantil, kendu, helmuga puntu horretatik mesedez. Bosgarren kaletik itoien Deusto baina, ikusiko dugu balizatan zelan doien asuntue. Ahí van las 4 tripulaciones. Parece que Arkote ha cogido la delantera en esta primera tanda. Recordamos que bogan 4 embarcaciones en esta primera tanda y otras 5 en la segunda tanda de la categoría infantil masculina. Se clasifican 5 para la regata de mañana, para la final de mañana. Os recordamos que las finales de mañana comenzarán a las 11 de la mañana aquí en estas instalaciones, en este campo de regatas de la Benedicta. Hortze ba lauontziak helmugara hurbiltzen eta hementxe daukagu gizonezkoetako alebin mailako denborak. Lehenengo Izuntza 2:28, 3:16, 2:28:76 para Izuntza en la categoría alebin masculino. Bigarren Deusto 2:13, 3:16, 2:33:76 para Deusto en segunda posición. Y tercero Arkote, hirugarren Arkote 2:15, 3:10. Hortze ba, Arkote hurbiltzen da. Ziago gara, eurek izango dira pentsituk lehenengo postuan. Ja, Arkote, hortze ba, lekitxobe sartzen, emoten dugu bintzat, lekitxorentzako dara bigarren postu hori, ja, lekitxo, hirugarren sartuko dana, Lutzan emoten dugu dela, ontze maniobratzen erandioko mutilak, ja, Lutzana be, eta bosgarren kaletik datoren Deusto izango da. Ziaboga emongo dagoena ondino estialdu, ondino falta datzu, palada batzuk bilbotarrei. Bien bitartean, Arkote, ja, Ziaboga emonda, azkanengo duzean dator. Une batetik bestera emongo dabe, Ziaboga Deustotarrek. Bien bitarten esan dakoa, lehenengo postuan nagusia Arkote, baina Izuntza behortze dator, bigarren postu horretan, eta bien bitartean, Deustok emongo Ziabogie. Ya tenemos esos tiempos de Ziaboga. Calle 2, Izuntza 2:36, calle 3, Lutzana 2:51, Arkote, primera posición, 2:31, Deusto 3:27, Izuntza 2:16, hirugarren Lutzana 2:11, eta laugarren Deusto 3:27. Tartea jandotxola Arkoteri. Atención pues para esas últimas paradas, Arkote y Izuntza ya están llegando. Últimas palabras para Arkote, hortze azkentzan pasartuta Arkote izango da nagusi. Lehenengo txanda honetan, ia ba honek egiten daren denbora, gogoan izan. Jokoan 5 postu dagozela, ez dugu emoten arazorik izango da benik, ez Arkotek ez da Izuntzape horre goteko, ja Arkote, eta txalo bat elekeite errentzape, ja Izuntza, hortzeako Lutzana, azkenengo paladatan, urrengo txanda gaz kontutan hartuta. Atención ese tiempo de Lutzana, porque puede estar en juego ese pase para la final de mañana. Hortze ba Lutzana, ja, eta atzerago han ikusten dugu.
por favor. Hortxe datoz, Deustuko gazteak, txalo handi bat euren txapez, eran ez. Azkenengo paladatan. Hortxe bat, Deustuko txikiak. Azken palada ja eurentzat. Eta ja Deusto. Y ya tenemos a las embarcaciones de la segunda tanda infantil masculina. Hortxe ba bigarren txandako ontziak, gizonezkoetan infantil mailan Urdaibai lehenengo kaletik, Lea bigarren kaletik, Kaiku hirugarren kaletik, laugarren kaletik Bermeo eta bosgarren kaletik Itsasoko ama. Itsasoko ama eta Arkote eta Izuntza mesedez, pesajera. Stop, tripulaciones. Urten da bella. Bost ontziak. Emoten dugu lekitxo duten dugu lehenengo postu horretan, Bermioak batera. Ia base gertatzen dan, infantil maila honetako bigarren txandan. Gogoan izan, lehenengo txandan. Arkote izan dugula gauz. 20 segundo. 20 segundo ja. Baliozkoa beraz, bigarren txanda hau. Eta txanda honetan emoten dugu Bermio eta lekitxo izango direla. Aurre hartzen da benak. Bosgarren kaletin Santurtzebe lehia horretan sartu nahian ikusten dugu. Kaiku atzerago eta hemen lehenengo kaletik be Urdaibai atzerago ikusten dugu. Honek be kontutan hartu beharko dabe beste txandak, beste lehenengo txandako denborak. Estas embarcaciones tendrán que tener en cuenta esos tiempos de la primera tanda. Vamos a recordar en Ciabogas ha sido Arcote la mejor. ¿Qué tiempo realizan en primera posición? Parece que va destacada Bermeo. Por la segunda posición parece que hay una dura pugna entre Santurce y Izuntza y Lea en este caso. Ikusko dugu beraz hor Ziabogan heltzen direnean. Zelan geratzen diren postuak eta adi denbora gogoan izan. Biharko estropadarako denborarik onenak sartzen dirala eta bederatzi traineru edo bederatzi baten dagozala lehia honetan infantil mailako lehia honetan gizonezkoetan. Se acerca ya la tripulación de Bermeo ya a esa piaboga, a esa primera y única piaboga. Vamos a ver los tiempos que realizan en esta segunda tanda. Hortxe bat Bermeo torrak, lehenengo postu horretan argi emoten duen zatametik ikusitze. Ziagora sartzeko prez ja. Lanean ja, patroia, hortxe ja, maniobra egiten. Bermeo torrak. Ya Bermeo 2.30 Bio de Tamar Lekitxo de Goldea de Daya Santurce Eretxosoko ama 2.43 Lea 2.46 2.43 para Itxasoko ama 2.46 para Lea. Y atención a Kaiku y a Urdaibai. Vamos a ver los tiempos de Kaiku y Urdaibai. Ya superan los 3 minutos. 3.14 para Urdaibai. 3.18 para Kaiku. Por lo tanto, en una clasificación provisional clasificarían en este caso Arcote y Lekeitio y Arcote y Izuntza, también Bermeo, Itsasoko ama y Lea igual, puede ser que Lea. Azkenengo luzerdia beteten, emoten dugu postuak argi, bigarren posturako Lea eta Itsasoko amaren artean estua emoten dau. Calle 5 Itsasoko ama, calle 2 Lea, en pluma por esa segunda posición de la tanda, pero Bermeo viene
dominador en esta segunda tanda de infantil masculino. Hortze datoz Bermeotarrak azkanengo txanda horretan, azkanengo txampa horretan, nabarmen nagusi, ikusiko da zer denbora egiten da ben, baina ja honek esan dike zer erradurik ezean, saikatuta dago zala. Ia zer denbora egiten da ben Bermeotarrak, 2-0 bat, behin-behineko denbora da, ez da ofiziala ondino, 2-0 bat hartutzeu Bermiori. Hortze Lea eta Itsasoko ama, Lea emoten du bigarren kaletik, sartuko dela lehenengo postuan, ja Lea eta Itsasoko ama izango dara hirugarren. Hortze datoz Urdaibai eta Kaiku, udako hementxe datoz lehenengo kaletik Bermeoko mutilak, laugarren postu horretarako Pelikan, txanda honetan. Ja, Urdaibai eta Kaiku azken txampan. Eta Kaiku ja azken txampan txaldo ondile Kaikuren txat, ja Kaiku. Bermeo y Lea, embarcaciones infantil masculino, Bermeo y Lea, por favor a pesaje, Bermeo y Lea a pesaje. Hortze laguntziak prest, Kaiku Itsasoko ama Deusto eta Portugalete, 2-3 kaleetan. Calle 3 proa, calle 1 proa. Stop tripulaciones. Urten dabe ja, lau ontziak, hortze infantil mailako neska, Kaiku Itsasoko ama Deusto eta Portugalete, danak itsas ertzekoak. 20 segundu. Bueno, biharko infantil mailan gizonezkoetan sailkatu diren ontziak honezek dira. Arkote izan da lehenengo, bigarren Bermeo, Izuntza hirugarren, Lea laugarren, eta Itsasoko ama izan da bosgarren postuan sailkatu dana. Kanpoan geratu direnak, Lutzena, Urdaibai, Kaiku eta Deusto. Clasificados para la final de mañana, infantil masculino, Arkote, Bermeo, Izuntza, Lea y Itsasoko ama. 26 mejor tiempo para Arkote, seguido muy de cerca, eso sí, por Bermeo, 4:59:73, Lau Berrogeta Emeretzi, Irurogeita Amairu, y también en esa pelea Izuntza, 5:03:91 en tercera posición, Lekeiteko Izuntza hirugarren postuan, borroka horretan bebai, 5:03:81, Lea izan da laugarren postuan geratu dana, 5:17:15 denboragaz, Lea 5:17:15, Itsasoko ama, bosgarren, 5:21:06, Itsasoko ama, en quinta posición. Y el tiempo se nos escurre en un querer y no poder. Si acaso un día de ese destino somos capaces de volver, agua de suerte, agua de vida, agua de parto va a llover. Agua de suerte, agua de vida, agua de parto va a
menos 3, por favor. Lanza, por favor, más tranquilo. Irkus. Hortzatoz kaikuko neskak, infantil mailan, azkaneko palabatan ja. Kaiku ja. Sotera ja. Itzasoko amabe sartu da. Hortzatoz Portugaletiko neskak be. Gogoan izan, lau ontzionek biharko finalerako txartela bada bela. Hortze dato zeusteko neska be. Txalo bat neskato honentzak be. Hortze ba. Bilbotarrak sartzen. Ja deusto. Nesketan infantil maila honetan Kaiku Itxasokama deusto eta Portugalete be klasifikata daudela.